Ongi etorriak txorien sasoi honean saiora, arratsaldeon zigor. Arratsaldeon denoi. Arkibilizala, elorrio parte hortan. Bai, batez, bueno, freskuran, uraldi eskasa, baina tokiona aurkitu nuen ni nun babesteko eta goxo-goxo eta bero-bero egoteko. Bueno, eta bero egoteko ere ekarri diguzu produktua zeren eta, elorriotik indako txango hortan zenbait produktu edo, salda da, bertako izarra, ez da? Bai, salda bero-beroa. Eta gure gaurko errezetaren ardatza salda izango da. Honekin baliatuta, saldaiteko beste produktu batzuk edo erreskatatuko ditu, honako aprobetxamendurako eta guzti horrekin delikatetxo porru beteak prestatuko ditugu. Hau da, porruaren zati zuri hauek, ontziratutakoak direnak, era ponpoxo baten edo saiatuko gara kozinatzen. Zain tankerarik hartze jozun edo nola izango den, ez, listo. Han oio paparrak ikuste ditut, esnea irina bexamel bat, suposatzen dut horti jungo dala. Honek ematen du kutxazkena, gara bateko kutxazkena. Kutxazkena. Honen haukagolan pixka galduta, eta bota, zein martizu. Zuek ere itxura hartzen hasteko, gelditu gurekin beretan, merezidula bertako produktu, kilometro zero produktukin indako errezeta sotil bat, baina gero egizan dastatzeko garaien izango dula bere zentzu eta bere olako ospea edo ez dakit nola esan, kanora. Hemen, lehenengo eta behin, honako porrun zuri hauek, zati zuri hauek jarriko ditu ureken du eta xukatzen. Hor dauzkegu, lanak aurreratuta, bai? Asmoa zer den hauek liburu gisa iriki, guztiz, beraino jaitsi gabe eta barruan zeozer jartzea. Zeozer hori zer izango den? Bexamelakin gehi, honako oio, kasu hontan oio paparrak edo tetsuga die, holako indako ore bat, krema bat, sendo xamarra ingo deu, birrinduko deu mauka gozogintzako maukan sartzeko, eta bete ingo deu. Jarraian hau, ingo deuna da, arrautzetatik eta irinetatik pasa, alderantziz, lehenengo irinetik eta gero arrautzetik, eta ingo deuna da, zartagin frigitu ekilore oliotan, hauek ere pixkat xukatzen utziko ditu. Gero, honi, oe bat ingo diogu, beti olako gauzeri krema bat edo osongi etortu zaie, eta porruri zetortzen zaio ongi, eta oioari ere zetortzen zaio ongi, olako beste zapore sendotxo bat, ongi joaten da, olako saldak ere izaten die, kombinatuta, eta kasuntan guk azpin jarriko diogu, eta hortarako krema hau itxeko ingo dugu karbonara antzera edo, sasi karbonara antzera, lehenengo eta behin urdai azpikoa pixka txigortu, gehituko diogu esne gaina, behin pixka murriztu denen apartatu edo baztertu, eta arrautzen gorringoa gehituko diogu. Benetan ikuste zapore ongi gelituko la, sendo bat, honekin kontraste hori itxeko. Eta gero, betikoa, gauden garaietan edo ospakizuna datu zela, platerak itxuroso itealdea lagungarri sartuko dizkegu. Lagungarri horietako bat izango da, oio, salda hori pixka sendotuta, gominola bezala edo gelatina bezala puxke batzu jarriko dizkegu gainetik, besterik gabe, eta hemen dauzkegu porru osto berde hauek, salda iteko erabilidienak, hauek ingo ditu galdarreztatu, uretan eskaldatu esaten da, atera, oztu, olioakin birrindu, eta kolore berde hori porru zaporeakin edo, aterako dioguna, ogi bat margotuko deu, eta kurruskatuko deu laben, eta hau ere bai, ondoan jarriko diogu, pixkat testurakin jolaste aldea. Ez dakit, irudikatzen zuen, ni bai. Mundiala, oso, ikusten dut, eta zaporea behartzen didala honi. Lanen aste aldera, esan dakoa. Bexamelak edo kroketan oinarri bat bezala xedi hau. Lehenengo tipula xetu, gurinakin, olioakin erregosi, eta gero paparra gehitu, esnea, eta hemen bitxina izango da, kombinazioa izango dela salda gehi esnea. Bai? Erdi eta erdi gutxi gora bera. Ni lanen astea noa. Eta Jaionek esan duena, delikatetxen gainera, hori bai dela berzia, salda, eta beraien salda, juta zaudetena, inoiz erosi duzuenak, tetabriketan da saltzen dituzten saldak, eta normalean, kolore zuria izaten dutela, ez? Hauen saldak ez? Hauen saldak, txeko saldak kolorea. Naturala, euneko naturala. Ez dauka beste ezer, ikusgarria.
Eta, bueno, horrek gero, kontuak delikate txikitzikoak geroko utziko ditu, eta barrubete eta zitzengo pixkat, ez? Gaur guk porrua barrubete egin behar ditugu, egin izan ditu, bueno, hemen hainbat gauza egin izan ditu, lehatza egin genuen barrubetea, egin genitun zainzuriak barrubeteak egin genitun, oiasko, bueno, gaur jenteak esaten duela, barrubeteak eta gaur egungoa diela, bueno, betikoak izan dean gauza bada, eta guk egin genuen hemen Esloveniako oiasko barrubete bat, gaina zertaz bete genuen, da gambes betetako errezeta bat, eta hau zen, 18. mendeko errezeta batetik ateratako hori errezeta, oza, liburu batetik ateratako errezeta parkatu Esloveniakoa. Eta hor zen, oiasko bat ustu eta betetzen zen gambekin, da gaur egunez, itxasoa eta mendia, ja lotzen ditu eta ematen du zerbait berria izango bazan, bueno, ez, hori aspaldiatik indan gauza bat, eta garai batean egiten zuten, olako barrubeteak, ez? Aragiakin, ez? Hartu eta basurdea eta barruan galeperrak sartu, eta galeperra eta ez da itzer. Eiza, azkenen. Eiza eta eizan barruan, baina, mundiala, hau da, bitu, Water Music errezetegian agertzen den errezeta bat esango izu ezein da. Bitu, hori zan, lehengo ardiz betetako gamelua. Hau da, gamelu baten barruan ardia sartzen zein duten. Ardi horien barruan basoiarrak, basoioak. Basoio horren barruan karpa. Eta karpa horien barruan arrautzak. Zenbat, lau barru bete? Lau. Bata beste? Bat, bi, hiru, lau, bost. Hori nola jaten da? Nola zerbitzatzen zizuten pixka danetik. Bueno, zerbitzatu dena batea joango zen, zeini bururatu zitzaion, hoi denak sartzea, Eta gamelu bat zela pikotan sartzen duzu, nun erretzen duzu gamelu bat? Borruntzin, auskalo, baino gauze da horrezkaxia hondirik etzeola. Hombre, suposatzen du barrubeten da kontu hau izango zen jauntxoen da, ez, hartu eta errezeta berdinean, bi aragi, lehen garai batean aragia jatea, niko kapritxo izango zanean, bi aragi errezeta berdinean, diru egin ez daukanak gordeko zuten, erbia egun batean, aste batean erbia, urrengo astean jango zuen oioa alba zuen, eta urrengo astean haulakoak. Baina ja, gameluaren barruan ardia, ardiaren barruan basoiarra, basoioaren karpak eta ero arrautzen. Ja, beteniz. Bai? Hori pentsatu eta imagina gaina, ez dakit, nola ingo zuten, ezur guztik kendu beharko zizkioten, o nola, o pusketa zen, bueno, gaur egun, eta oin Gabonetan da, egiten da, ez, kapoia ero indio jarra beteak eta horretan normalian egiten da, molako patean zeko bat, ez? Aragi ezberdinan nasketa, ogi mamia, arrautza, espeziak eta hoiekin betetzea nahiko ohikoa da, ez? Baina hortik ontara, ostra... Bide bat badau, bai. Eta hori, esate izut, jateko, ez danetik pixka da, ez? Plater batean 3-4 osai oten dienean, pixka danetik jartzeko eskatzen duzu. Nola jartzen dizute hori dena plater batean? Eta ze lagungarrirekin? Gu hemen ibiltzeka lagungarri bat, guarnizioa, nola esaten da guarnizioa? Garnizioa. Bai, garnizioa. Honen, nola da, holako, ez dakit, infusio bat, hori izoskia, hori bajatzeko, ez dakit. Edo salda bat, kontuz? Salda. Izaten da adibidez, olako tordutan edo sarrerak, eta jarraian esaten dizue kontsomea edo salda edo sorbetea eta askok. Salda. Zergatik koipea jaisten launtzen dulako garbitzen. Bai. Eta hori, hasi dira, hainbat eskontzatan eta jatetxetan, eta zagardotegin bat ero beste hasi da baita eskaintzen jendeari jaten hasi baino lehen, salda bat, eta kartel hori beti tabernetan salda bat dago. Euskal Herriko klasiko handi bat, eta ertzainaken abestia nola ez. Eurixa hotza kalean, neurra herriputa hontan, salda eder batek berotuko zaitu. Salda badauka, hori jende altzatzeko hori da. Gu hemen salda gora salda bera, hobena da Elorriora jun, eta han Alasne eta Edurnekin batu nintzen, eta ea beraiek ze kontatu ziduten. Jaione hor sukaldean goxo-goxo, eta ni hemen hotza pasatzen Elorrixon gaurko ekoizlea aurkezteko. Torrinekin.
Edurne, arratzaldeon. Arratzaldeon. Fresko, Hotza. Hotza, hori da. Baiko zuzio zer beratzeko? Hotza kentzeko gure saldie, delikatetze saldie dekozu. Saldie? Saldie. A ver. Hau etxeko moduko saldie. Bai, huele, gure amamak eta ineko saldie. Eta hau daitxe zuena hemen? Bai. Zer deko zuen, konte duzu? Hemen inguruko baserritxarrak daik izan oiuek hartzen dugu, da saldie egiten du. Hortik paparrak be hamburguesak egiten duz, porruetatik hartzen dugu ze zurintxe, denbota egiten duz, tipuliaz mermelada tipoko bat egiten du, eta beste guztiekaz txakurritzako janari bat. Hemen bota ez da botatzen? Ez dugu botatzen, ez dugu botatzen, ez. Osa, dana erabiltzen da, eta gaina, Ona. Bai, espero du, bai. Hau zuekin? Guk egiten du, bai. Ikusgarri. Ikusten, Zigor, joaten zan tokira joan da, hoi da ezibidea, harrera saldagun batekin ikia. Bai, eta eskertu zan, Eta esan duguna, goi mailako salda, eta gainakuk hemen jaion askotan esaten duguna, ez? Beti nola estan bota behar, zer da, aprobetxamenduko, sukaldaritza, eta proiektu honan etorri zitzaien. Hau, basa euskaten lagun bat, nola, Eusko Labeloko arrautzak ekoizten zituena, eta lagun honek esan ziren, ez? Jo, hemen gaude, gero, oioiekin, gara, oioien paparrak eta txiki-txikia di, eta ez zekitela gainetik nola kendu, ez? Eta zizien horri buelta bat ematen, da esan zuen, eta horiek izatik salda eginez. Hartu, eta esan zuten, venga, txaka, salda. Hor hartu zuten, Eusko Labelen, Reino Gourmet, eta horre ekologikoan arrautzak ekoizteko erabiltzen dituzten oioiek, jasotzen dituzte ja, papar gabe, paparra kenduta, hori daukate, hiltegi batekin lotuta, papar horiekin egiten dituzte hamburguesak, holangan koipe gutxikoak eta kirolarindako eta aproposak, eta gero salda. Eta, dena, azkenean, porrua berdea erabiltzen dute salda iteko, txuria egozten dute eta erabiltzen dute, holan saltzeko, guk gaur prestatuko duen honetan, vinagretan, oso goxua eratzen dela. Gero, hau koipea, oioan koipea, honekin errezeta. Harrigarrina. Hau, egiten dute dekantazioz, gero. Bilapiko handia euskate, salda egiten da toki baten, 1.500 litro salda iteko, 1.200 kilo oio. Exagerau, han ez da kabitzen ezer, ez da tokirik ezertako. Gero hori, beste lapiko handi batera, bera pasatzen da, beste zisterna handi batera, eta hor dekantazioz, koipea gora juten da, eta bestea salda bera. Koipe hori izan zuten, honi irten bidea bat, eta iparraldean bada ohitura. Iparraldean hartzen dute, eta atearen koipearekin da, kozinatzeko erabiltzen dute, eta hainbat errezeta daude, horrela hori hortako erabiltzeko, konfita ere gero hor gorretzen da, koipe horregin iten da. Eta hor, Edurnek esan zuen, buelta bat eman da, hori gordetzen hasi barra, eta nik horrekin errezeta bat ingo dizu zuei. Eta salda egiteko erabiltzen duten kipula, hartzen dute kipula hori, lapiko batean azukre pixka batekin sartu, eta holako konfiture txiki bat ditu. Osa, dena erabiltzen da. Hoi soka luzea, tiraka eta tiraka. Ez da botatzen, dena baliatzen da, eta benetan, proiektu politia eta interesgarria, gaina, dana bertakoa, 0 kilometroa, eta energia guztia gastatzen dutena, beraiek ekoizten dute. Goian badauzkatu holako panel, eguzki panelak eta ura berotzeko, argitarako, dena, beraiena, hartu zuten egoitza ere, berez fabrika bat, utzita zegoen fabrika bat, erdi eroria, hori hartu, berreskuratu, hau da edala, aprotxamento. Zer jauna? Euskarri berezi eduritzen zen, baina, bueno. Bai, K. Kalitatea. Forma doka forma, K. Ezberdin, ona. Bueno. Bai, segundu bat. Bota, zein dugu hemen, bexamela. Kroketa ororen oinarri. Bexamela, baino, gehigarri gisa edo berezitasun bezala, salda gehitu diogu, bai? Gatzapur bat salda horrek badakarkilako bere gatz portzioa edo. Bai. Ordu nahain hau utziko dugu, poliki-poliki murrizten. Eta esan bezala ingo dugu, birrindu. Gero, ahalik eta xeen edo jartzeko... Gero maukarekin gainetik jartzeko. Eta hala eta guztiz ere izango ditu puxke batzuk, baina, saiatuko gea fin uzten.
Hau, Vale. hemen poliki-poliki murrizten. Eta bien bitarte hortan, salda, hemen genitun 300 mililitro, Bai. eta kasu hontan gel moduko bat itxeko edo, hau da, gelatina moduko edo gominola moduko bat itxeko, agar-agarra gehituko diogu, betxo, alga, zona. gelatina. Proportzioa da litroko 10 gramo. Orduan hemen 300 mililitro baldin baditu, Bai. 3 gramo doaz, Betxo. bai? Bueno, hortarako zein behar den, hau, berotzen jarri. Eta behin irakiten hasten denen, gehituko diogu, hemen, hotza, Agarra. Ezautzen ez duzunentzako agarra azkenean algaoa da, Bai. itxaso, eta badauka hori gelatinizatu egiten du dena. Atzo egin genuen errezetan erabili beharren beste xafla horiek, gelatinazko xafla horiek, agarra erabili duzu, Eta bueno, bakizue xafla horiek egiten dituzte, normalen erabiltzen da animalia, normalen txerrien kartilagoa eta erabiltzen daiteko, eta bueno, hau, olako beste, badaude budinak eta egiteko, barazki jalentzako interesgarria den produktu bat, eta... bai, kasu hontan ez da, barazki jale da, behintzat, bueno, erreztasun aldetik, eta bueno, proportzioa, bai. balio duelako. Eta hemen honek bai, nasiz edo behar ditula gutxinez 2 minutu, Bai. Gutxi gora bera, eta jarraien dagokion ontzira sartuko du, gero ozteko, eta ozteko egun batetik bestera hobe. Bai, eta testura berdina, gelatina bat geratzen da. Bueno, egun batetik bestera ez, baina hemendik badakizue abenduaren 16an EITB maratoia daukagula antolatuta Euskal Telebistak, eta, aurtengo gaia izango da, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bada, eta bihotzekoa, bakizu Alzheimerra ez da, baina, horti dijo azkenean, sentimenduak eta, oroitzapenak eta horrekin lotuta dijoa pixkat, eta gu bi eskari dauzkagu zuei egiteko. Behar ditugu, zuen oroitzapen kutxunak hor dauzkazuenak, berdin da bideo bat, berdin zaizkigu argazkiak, audioak, eskutiz bat, boiei hartu eta guri bidali, argazki beraiek ez bidali, eskaneatu eta bidali EITB maratoiak antolatuta daukan webgunera, eta baita zetak taldearen zein ederra izango zen abestian zuen bertzioa, grabatu zaitezte hori abesten, eta bidali guztuen mesedez. Egun hauetan, informazio gehiago da, eta hor daukozu horrazpian non behiratu behar duzuen, eta hemendik animo, ze Euskal Herrian 40.000 pertsonai baino gehiago eragiten dien gaitz bada Alzheimerra hau. Beraz, hemendik musu bat hori pairatzen duten guztiei eta tartean dauden familikoei, eta animo. Gaur egungoengatik eta etorkizuneko guztiengatik. Bai, eta zate dute, uste dut, 40.000 ere, baina euneko handi bat ez dagoela diagnostikatuta oraindik. Orduan, ikerketa berando, ia etxe askotan, gertuko norbait, hortan olako kasu batean daukago, ikerketa beharrezkoa. Diru laguntza guzti hori ikerkuntzarako bideratua joango da, eta dena balio du, beste urte batzutan egon izan garan telefonoz, da jentea ditzaizu, da ni parkatu da diruik ez dauket, eta 2 euro besterik ezin ditut eman, 2 euro dira. Dena balio du. Bi bider... Bai, deitzen badute, 40.000 lagune, intzazu biderketa. Eta dena ongi etorre izango da. Hori da. Bueno. Bai. Hori jago hortu da, gorputza botatzen. Nabaritzen zaio, pixkat, bai. Ikusiko duzu emaitza zein izango den. Hemen, gomendio txiki bat, silikonazko ontzi baten jartzea. Gero askatzeko erresago izango zaigulako, beraz. Hau, horra doa, hori birrindu ingoet momentu baten, eta hemen beste gomendio txiki bat izango da, adibidez, zuek bakoitzak ez dakizuek etxen zen modutara egiten duzuen, baino, olako ontzi baten, ausartu eta gero gainetik, zu plastikoak emitzezu, baina olako pelikula hori saiesteko gurinakin igurtzi, bai? Orduan, bani honekin noa, eta zu favorez, hau galdarreztatzen jarri, bai. Hau da nire gaurko bete beharra. Zure gaurko bete behar nagusia. Bete behar, barru bete behar. Barru beteak hasi gara eta bete beharrak, Zemat, bete behar dituen gaur egon, eta batzutan, norberari ateatzen zaizkionean, da norberantzako dienean, batzutan gehiago kostatzen da gutxio, baina beste inontzako dienean bete beharrak eta bete beharrak egin gaztetatik azten gara. Ni goratzen, ez da gaur egun gazte, baina ni gurasoen etxean bizi nintzenen gurasokin eta lan aiten nuenez,
soldatan zatitxo bat etxean gatu da zan. Hori lehengo lege zarra zen, ala ere, bete beharra, irakurri definizioa, nahi definizio asko gustatu zait, irakurri mesedez. Borondate librea zuzentzen duen exigentzia morala omen da. Exigentzia moral hori kanpotik izan daiteke orokorra kolektiboa, Bai. edo bestela norberak berari jarritakoa. Eta kolektiboa izan daiteke, azken finen, adibidez bete behar dauzkegu kolektiboki. Ogasunakin. Bai. Ogasunakin, gero guraso zanean, tokatzen mazaizu, egotia, portaleko... Nola da, hori administrazioan tokatzen zaizulea, haupa Javi, hemendik animo handi bat, tokatu zaila horten hor dago bete barrean, eskolako guraso elkartean diru kontuk eta horre danak egitea, eta zako buruko minak emate izkioen. Aurki nire guri tokatuko zaila. Bai. Hori alde batetik. Gero imaginatu horri gehitu eta tokatzen zaizula olako guraso elkarteko izaten, Hori da, bai, hori esaten dizu, tokatu zailo guraso diru zaina ere izatea. Eta gaina, kaleti hau da, alkati izatea bezala. Osa, kaleti zoaz da jendeak beste guraso batzuk gelditu ite zaitu eta galderak eta hau segatik eta Javi eta hau nola eta... Ostra, hau da, alkati izate bezala, 24 ordu. 24 ordu. Bueno, baina bete beharra. Hori da. Eta tokatzen danen inen beharra. Gero hor, bete beharrak batzutan baztertuta gelditzen die eta gure eskubidek lehentasunez hartzen ditu. Bueno, ni zarata pixkat hartzea noa, Itxea. Entzuten zaizu, esan. Bai, eskubidek izaten da, nahi horrek adibidez amorru txiki bat edo ematen dit, eskubidek lehenago jartzen diela edo eskatzen ditula bete beharrak alde batera utziz, ez? Edo lan baten sartzerakoan zein dien ere eskubidek edo, ez? Bale, oso ongi, baina bete behar batzuk ere badaude. Bai, gutxinez, noski? Gutxinez, egon behar due orekatuta. Eta hori da onena bizitzan aurrera jarraitzeko. Aspektu edo guzitan, orokorren. Baina, bueno. Ados. Bai? Zurekin ere bat. Zuek ere? Musurik ez? Ez, gaur ez. Eta bihar, bai. Bueno, honi, Jaione, galdarrezatu bakarri nahi duzu, ez? Bai. Osa, irekin aldi txiki bat, eta ostu zeitun. Bai. Vale, nik hau oin ostutxera atarako dut, eta guazen pixkat delikatetxe barrutik ezagutzera gure gaurko bigarren bideoarekin. Horrela, piko handixoak etetzeko eta hori, zelan da, hemen prozesu zelan itxasue? Guk ekarten dugu generu, ekarten dugu onarte, da hemen grua badeku, sarietan sartzen dugu generue, eta sarietatik sartzen dugu marmiletara. Eta eror zenbat denbora irekiten egoten da hori? Irakin ez da egiten. Guk eukiten du, 85 gradutan gitxi gora bera, pare bat orduen edo lan. Eta gero, ona beste lapikotara filtratu, osan da? Bai, denpori egiten da nien, pasetan duguna beste marmiletara, ze honeko juek dekie, grasa asko dekiela. Euren elikadura gaitik eta euren ongi esatie gaitik. Orduen, hemen egizten dugu beste pare bat ordu edo lan. Koipie, igoten da gora, eta orduen guk bekaldetik, hartzen dugu zaldie, eta enbotia hau egiten dugu. Zenbat litro saltzen di hemen, olako lapiko baten? Olako 1.600 edo lan. Ostra, edurne, eta 1.600 litro berotzeko, honek, energia asko konsumituko dago hemen. Konsumitu bai, baina guk eusartzen dugu energia guztia. Teilatuan dauzkagun eguzki plaketekin, da horrekin ez dugu euro bat gastatzen. Era, aldane, zuen saldiek ze osagai da mazki? Bueno, lehenengo sartzen dugu hemengo oiuek, gero barazkizetan sartzen dugu skipulie, azena hori zue, porrue eta apilue. Eta gero gatza, euskal gatza. Euskal gatza zein, gatza lehintzekoa ero ainanakoa? Lehintzekoa. Goi maiako produktu? Eguneratuta, jarrita, eta dena eskura jartzeko prest. Bai, gaina, astero ez dute egiten salda, astean bi aldiz egiten dute, baina, karo, astero atatzen dira 1.000 eta bostero 3.000, 6.000 litro salda. Erraek. Bai, ederra. Bueno, ederra, guk hemen, jai honor dabil orearekin, birrindu indeu, bai, erra gau. Benetan kombinazio hona da saldak ematen diona. Eta hemen bestaldetik, inditu dana da porruak. Hori, galdarreztatu, urrotzetan ostu askar eta lehortu. Eta hori ningo dudana, olio txorrota batekin, birrindu,
Eta gero iragazi, eta hau izango da lan pixkatek gero pentseko, gero, ingurua botatzeko. Pita hogiak igurtzitzeko, eta jarraian, hori da, eta gero apaingarri gisa ere aprobetxatuko dugu, hemen bota, ezer ez da botatzen, horre gaina, ez. Likatetzen antzeko gara. Hori da. Likatetzen antzeko gara. Ikastagun. Hori da. Bueno, hau ona, alde batetik hau bezaldera, eta olio xorrota da on bat, ezan bezala. Hemen, hau ere bai, dena banandu, hau belexen oztuko da, eta jarraian bitu, ikusiko duzue. Honako mauka baten edo sartu, eta horrekin izango da, hori izango da barru betea, honako porru hauek betetzeko erabiliko deuna. Eta hau bestela, kaneloi batzuk honekin beteta, jak, hartu kaneloi eolako xafla batzuk. Iriki, bota maukarekin holan, frost, eta ero bildu. Eta hau bexameltxo batekin, gazta pixkatekin gainetik. Edo kontxiglioniak. Kontxiglioniak, zeratik ez, kontxiglioniak baita ere. Venga, bota gehiago, zer bete daiteke gehiago? Zer bete daiteke? Lasaina bat, oiaskoarekin da betu. Lehengo, esan dudana, Esloveniako errezeta alderatuz, ez? Guk egin duen hemen, Esloveniako, barrura dola dana, eta fiatzen, nik itzegin eta olioa bota batera inaldu. Nola egin duen oiasko betea? Bai. Nola egin duen lebatz betea? Bai. Ba, lebatza oioz beteta. Bai ba. Hori goxua, seguru, bai, baita. Gukin, zerekin porru, bexamel bat zan porruakin, eta ero otarreinskak ere bota zen izkion, ez? Bai. Ba, bueno, betegarri honekin ere, ne guztu goxua eratuko zala. Kontrastea, jentiak, ez da, pixkatola esatu, arakia eta arraia naztuta, da. Probatzea da, bai. Bueno, hau, birrindu. Hau ere. Eta ere iragazi. Eta honekin, bueno, gero, ez? Ja norzeiko ditu momentuan, ez? Txigortzean horiek. Azkenean, sartu, pita horiek, bai, ja, hori nizik egin zu. Sartu. Vale. Lanak zenbat eta gehiago aurreratu, hobe? Bai. Bueno, bida, konzeptu edo asmo hau da. Ikusten? Hor, bokadutxoa, bat. Denak hola betetzen joango ga eta jarraian esan bezala irinetatik pasa, arrautzetatik pasa eta frijitu ingo ditu. Eta bien bitartean bitu, bakizu horre, fruta eta barazkiak, nola da? Bilakaen, astarnen bilero dabiltzala horre belgiar pare bat, nola die? Ibe de Smet eta David Dergauen belgiarrak, biologoa eta historialaria. Nola? Bueno, kontua da Ibe, hau, egun batean justala lagun batekin olako museo batera. Bai. Eta horre artelana zeinen esan, Franz Schneiders, o auskalo nola zen. Bueno, Franz Schneiderren olako artelan bat ikusten, 16. mendekoa, ikusi zuen, fruta berezi bat omen zegoela hor, eta zuen ezagutzen, eta esan zuen, betio. Tipo honek gaizki margotu zuen, ez zuen ezagutzen fruta hori. Ez zuen ezagutzen fruta hori, eta esan zuen, betio. Margolari honek, auskalo, zer... Bai, ze imaginazio. Ze imaginazio, izango zen ez da egiten, da gaizki eta zuen. Antza, gero bere lagunak esan zion, arte aditua bera, margalari honen berezitasuna omentzala, margotze zuen guztia, zehaz, mehatz, berdina margotze zuela. Ikusitakoa? Ikusitakoa, ez zuela ezer asmatzen. Perfekzionista. Perfekzionista erabatekoa. Bere burue behartzen zuna. Total, euneko eunean. Zer da gehiago? Emana, entregatua. Erabat. Bueno, horrela, eta gero ikertzen hasi ziren, eta ikusi zuten zala, sandia zuri bat garaikoa, eta ikusi da, ez da, galdu indala, galdu izala, eta horra idea, olako ikerkuntza lanean, olako gauzak bilatzen. Orduan esan genezake genetistak adibidez, ikenduen lan hortan, ez, badakie gutxi gora bera, ze bilakaera izan duen frutak eta barazki, baina ez dakie evoluzio edo nun izan den, ez? Hori. Edo forma hori. Eta hasi di artelanetan behidatzen. Hori izan esan nahi dezuna? Bai, eta horrekin badakite, referentzi bat, ze bestela argazkik eta hortunkoak ez dira. Ez daude. Orduan zuek etxean izango zuelako kuadran bat edo... Bai. Nik hemeniken apostu,
etxe gehienetan oindiken badiela olako eizezakurren kuadroak. Zenbat? Hori zen garai bateko bodegoiak. Zuk saten dezuna, bodegoiak. Baina zenbat apostu eizezakurrek, zenbat daude? Eta zuek ere bidali, argazki bat, edo atera zuen kuadroari, argazki bat eta bidali txorinea bildua itb.eusera. Eta ea zer nork irabazten duen, Edo bodegoiak, edo eizako... Hemen gehiago izango dira izatxagurrenak, bodegoia baino. Ia etxe gehienetan lehen bintzat ikusitakoan naiz, olako... Hori, ero katxagorri bat holan disekauta, ero gaur egun olako gauza jazta, baina garai batean, hori nik, tipikoa. Familian deku zituelako olako, gero, eta zenbat elkartetan, basurdek, eta olako buruk eta disekauta eta zuk esan, kuadroak, holan, ez da, nola esaten, txakurran geldi oiagorra altzatzeko, ero markatzen undon txorie, olakoak, olako kuadroak pila, klasiko handi bat. Olako eta txakurrak geldi goten donan marraskilarientzako, kieto, ara, zuk imaginatzen zuen. Gaina tipikoa izaten da, edo izaten zen, olako izezakurrek bat, txuri, geldik. Guria zen, Ken eta Dick klasiko handiak izan ziren, gero Jack zegoen beste bat, izenak, gero zetxako lan, gero jai, alai, bat eta txuri. Txuri gurien ez, Bizkaian txuri ez da esatean. Ja, baina olako izezakurreke pintxoak izatezien asko ez, ozer? Bai, pintxoak, baixe, txuri edo beltx edo bat. Bueno, hemen, Makina bat abiltzagun hauetan, nibiltzen ez etoketatik horrik aien oiagorretan. Justo errek amate izkiate gaina. Hori bai, kasuri bestiate iken, hori bai, juten diela berera. Korrika egiten, eta handik satira agertzen da nausia, hor, dispositibo ekin da, ez da, nola lokalizago GPS-ak, ez da izataukin, baina lasai. Bueno, arrautz estatzea. Bai, venga, gure nahiko lasai gaude, eta lana daukegu aurretik. Bai, hau, honekin nahiko daukat, ez? Azkenean bakarrik margotzea pixat, ez? Bai, mesedez, pintzela hartu, margotu bialdetatik, nahi badezu hol baten gainen edo laukitxotan edo datxotan moztu. Daukat, ero... Eta gratinatzaia jarri, kasu hontan labea ez daukeu, eundapiko edo 200 gradutan jarri beharri, zeren eta kurruskari gelditzea da helburu. Hortarako gratinatzaia jarri, eta hori bai, adi eon, minutu gutxitan indagongo eta. Hemen gelditzen zaiguna zer den, hauek pasatzea lehenengo irinetik, jarraian arrautzetik, eta hemen olio beroa izatea zartagi baten. Eta, joango ga, hau dena lantzen, eta, lana daukegu aurretik, bideo bat ere bai aurretik, salda honen inguruko jakin beharrekoak jakiteko, ez? Txan, negarraldi ederra bota genituen eta. Zatik. Hau da, 10 minutu besterik ez da mazkitemen, da ja lanean jarri naute haue. Apioa garbitzen zintzen hemen negar baten gauzanok. Kipulik hori deko. Bueno, a ver, kipula hau, behin egosita gero egiten duzuena azukre pizkatekin konfitatu eta enbotatu egiten duzu. Hori da. Porruak egosita bebai. Paparrak zezan zeiten duzu? Paparrakin hamburguesak grasa bakuek eta oso naturala, proteina handikuek. Kirolarientzako eta oso onak. Proposa. Eta gero, claro, hor lapikoan geratuko die oioaren, iztarrak, azurrakin, apioa, zenarioa, guzti horrekin zeiten da? Horrekin egiten dugu txakurrentzako janari naturala. Betxo, hori erabiltzen duzue? Bai, hemen ez da ezer botaten. Eta zuen produktuak ero zuetaz informazio gehiago jakiteko? Gaur egunien Facebook eta Instagramen gauz, eta zeo zer jakinezkero web horria daukagu. Hor behian dugu idatzi. Eta zeo zer nahi badozue, horra deitu edo sartu. Han lanian, hemen lanian, hau da hau. Hau arrie. Hau da, arrie. Ta nehar guztiek, nizaten no, baina neharra zergatik. Kipula zuritzen. Eta ni, a ber, jenteak askotan galditzei. Zuzuk aldaria zaren aldetik eta negarrek eta ez tozu bengo. Bezorra, negarra iten dut berdin. Egia da, hemen askotan aipatzen duela, ez? Jenteak kipula zuritzen duenean, beti hemen jartzen da kipularekin, da orduan, kipularen ura begitara iristea arrasagoa da. Inbardana, kipula hemen azpian hartu, eta horrela zuritu. Eta orduan, ura iristea zailagoa da, eta truko moduan batzuk esate dute.
zuritu baino lehenago, 10-15 minutu lehenago izozgailuan sartu. Ordan kipulan daukan ura pixkat gogortu iten da, eta ez dizu begitara saltu iten, baina, bueno. Misterio ez dauka, eta han alaznek baseuzkan olako betaurreko, eta bera tokatzen zaionean zuritzea, betaurreko jartzen dituela, ze azkenean han kiloak eta kiloak eta kiloak zuritzen dituzte. Hau egin duguna, dena txiki-txiki egin, ondo igurtzi diogu gure porru olioa, eta oin hori, Jaionek esan duena, txigortzera alabera jungo da. Eta hemen ikusten duzue, olako arrautzeztatze bat eman diogu, gorritzen nahi gehan, kurruiskari galdituko da, eta jarraian, bera, ikusiko duzu hor, gure oiosalan gelatina edo gominolak iteko olako konpota bainola galditu den. Bai, merezi, Eta horre dauka hori, saldaren zaporea. Eta, bueno, horre, oine, delikatetxen, dena berrerabili, erabiltzearen beraien burroka hortan, oin laia azteko dira aurki, eltzean sobratzen den kipula erabiltzen dute konpota egiteko, beste ezur eta barazki guztiak txikitu, eta txakurrendako janaria hor daukate, ja prest daukate, hasi dira ekoizten, eta aurki saltzen hasiko dira, eta hori birrinduta, enbasatuta joango da, pasteurizatuta, eta hori izango da txakurrendako janaria. Eta hor, hoxe, ez dago izango, ezer gehiago, oiaskoa, azenarioak, eta apioa uste dute, zetz apioak kendu inbarzioten, baina bestea porrua eta hor jungo da, eta besterik ez diote botago, eta txakur jana. Atik zetaraino, aprobetsatzeko era. Dena, ez da botatzen hor, ezer, eta gaur egun, badago, gero eta oitura gehiago jendeak txakurrei pentsuak eta eman beharren, olako prestakinak eta emateko, eta nik uste zuen txakurrak eskertuko dutela, eta energia aldetik, hemen dizak genuen Muxerra, Daniel Arenas, eta berak, egunero txakurrei ematen ziren jaten, baina are gordina. Esaten zuen gordinek indar gehiago ematen zietela. Eta, txapelketetan dabiltzen dien olako txakurrak benetan ondo mimatu behar izan dituzte. Eta nik gero hemen daukagun urrengo gehiarekin Jaione, oin ulertzen duzeatik. Ze ni beti pentsatu izan dut, txakurran urte bete bat, beti izan digute gure zazpi bezala omen direla, ez? Eta hori nik beti buruan izan dut, eta antza ez omen da hori, beste ikerketa bat egin dute, ez? Eta txakurranen lehenengo urteetan, evoluzioa oso azkarra da, eta beraien lehen urtean gure 30 izango ziren, eta bigarren urterako, 2 urte dituenerako gure 40. Eta gero hortik aurrera gelditu iten da pila bat. Eta txakurraren 14 urteak gure gizakion 70 izango ziren. Horretik, eta nire harrituta geratzen du nintzen, Muxerra, erabiltzen dituzten txakurrauek, trineo lasterketetan da horiek, elurretan da hiltzen dituztenak, 2 urterekin jubilatu egiten dituzte. Bai? Hartzen dituzte gazte-gaztetan, eta 2 urterako kendu egiten dituzte normalen. 2-3 urte asko jota, gehiago ez dituzte ibiltzen. Eta hori, erreta ez, baina, beraien sasoi honena pasata, eta, hortik ikusten da ez, gure, 40 urteak. Fizikoki bai, kirolari gehienak, 30 piku, 40 urtera gutxi iristen die, Aimar eta baduzke horako kaso arraroak, baina bestela asko ez die iristen, da biti hor dauka pixkat zentzua honek. Nik baina beti, entzun izan dut 7 urte. Txakurra 7 naka. Eta honi ulertzen du zati txakurratzik 3 urtekin daia ez duten jolastu, beste atzuk ordea kontrako, 10 urtekin orain di jolasten hiltzen die, eta hori, gizakietan begertatzen da. Ez zineldu. Ez, baitxo goratu nazela, gure ogila labean daukagula, eta oso txigortuta nahi duzu, ero pixka txigortuta. Ea. Nauzi. Jak. It's good. Very good. Vale, eskertzen izan. Bai. Ogi txigortua. Presto. Gure porru betek, prest. Gure gelatina, oio salda gelatina, prest. Sege jau. Hurrengoan ikasi putziten. Arrauta? Hemen, gorringoa aterako diogu. Eta hau birrindu gero. Bai, honi murrizten utziko diogu beste pare bat minutu edo, eta behin zutatik ateratakoan, ingo deu honako gorringoa gehitu eta irabiatu. Krema bat, ohe gisai hartzeko, bai? Hau beste baterako Jaione?
bolako labeko erretilu batean, hori oinarria. Porrua gainean, gazta birrindua. Pero labera berriro. Bai, proposamenak delikatetxe inolako errezetak olako beste sail bat, eta, bueno, jungo gehazten zilikatzen, eta eskaintzen, ez? Bai, eta hemen delikatetxekoak nahi izan ezkero, beraiekin kontaktuan jartzeko, hor behian jarri, eta dendetan da saltzeko, eta beraien produktua, eta, bueno, saldabero bat, sasoi honetan nori ez zaio gustatzen, eta gorputza berotzeko, bainera bat eta gero, onena, salda. Baino beroa. Bai. Hotza baldin badukazue, bainera jarri etxean. Zue bainera daukazu guken den gando. Bai, noski hori beharrezko bada. Zein? Bainera bat. Bainera bat, bai. Ni bainera duzal, da umekin da jolasteko eta nahi eta nahizkoa. Bueno, azken bideoa, eta hor, Edurne agertuko zaigu orain, pixka eta saltzen, salda hau, ez dugun ezan da, azkenian konserva erdi bat da, hotzea mantendu behar da, ze ematen diote horako pasterizazio golpe bat, eta hori asaltzen hau. Bueno, Edurne, dagoeneko salda badaukago, eta gero azken pausua zein izango zen hemen? Azkenengo pausoa, noskien botellatu. Orduan, egiten duguna da, makina honekin, hemetik sartzen ditugu botillak, eta hemen lehenengo atalean botillak pizka bat segurtasunengatik garbitu egiten dira, han betetzen ditugu eta gero tapoia jarri. Eta gero gu, azkenengo aldetik, biltzen ditugu berriro botillak eta autoklabera sartu pasteurizatzeko. Bale. Eta hau da, ez da semikonserva, ez? Gero oskailuan gorde behar dira zuen salda. Oskailuan gorde behar da, salda freskoa da. Normalean, saldak estelizatu egiten dira eta horregatik pizkat zaporea eta galtzen dute salda komertzialak. Eta gu bakarrik egiten duguna da, hori zu motelean egin eta gero pizkat pasteurizatu. Eta gero zenba denbora irauten du honek osgailuan? Osgailuan 4 hilabete arazoi gabe. Eta ez dauka ezer, ez egingo hautzik ez ezer? Ez dauka ezer ez, bakarrik kalitatezko osagaiak. Hone bako zerta serio hori ditzen dian, jaiona. Lehengunean zuen zinen krispeta jaten hemen. Nire pelikula kontatzen nuen bitartean. Izuke jantzen nituen, ni kontatzen nituen bitarten. Baina, gutxio, zurekin alderatuta gutxio. Kontatu diazu, nola di joan horreta. Ja, bukatzen, ez da? Hau, bai, esan bezala, gure sasi olako karbonara edo hemen. Bai? Hori bai, ona sartuta, Urdaiazpikoare iberiko sartu diogu, Aukeran bai, beti, ona. Karbonarak irugiarra eramaten do. Ja, baina, ikutu berezi bat. Sasi karbonarak. Hori, hemen inketuen, goratu zaite karbonara originala eta gu gaur egun karbonara moduan ezautzen duen saltzan arteko alderaketa eta, erakutsi genuen berez karbonara originalak esne gainek ez duela eramaten eta, biak ere ederrazkoak eta hau nik uste gainera errezeta honi bikain jongo zaiola. Bai, galdera txiki bat, porrukin indako olioa? Hemen irabil? Ez. Ongi. Jaso indugula dena, bai. Batu indugu, baintzeko zan, ez? Ni izan naiz, karbitu indut ontzia. Baina, esan berdinzuna, oskailuan nola, lehengunean lagun batek egin hitz egiten, hor, oskailuan gauza gordetako gareian, kontutan izan, kozinatutako gauzak goian utzi behar direla. Eta gordinak eta gaina oskailuak hola prestatuta daude. Hotz gehiago daukate beraldean, goraldean baino. Eta, gordini dauzkagunak beraldean. Zegatik, goitik zerbait erortzen bazaigu, gordinen gainean erortzen bazaigu gero hori kozinatu ingo dugu. Eta horko bakteriak erogen aldienak kozinatzean berorekin hilingo ditugu. Ordea, zerbait kozinatutakoa behian uste badugu, eta gainetik erortzen bazaio zerbait, hori ez dugu kozinatuko. Bai ingo dugu berotu, baina agian ez ditugu hilko behar diren bakteriak eta hori. Orduan, beti hori kontutan izan. Kozinatutakoa goian, gordina, behian. Eta hau, maian. Platerea. Bai, hau itxure hartzen hasi da, ez? Alde batetik, horrela. Saltza azpian. Labana daukazu, ez? Agarra. Nik da gauza eta agarra oraindik puntu estiodan hartu oraindik jaione. Beira. Bai, nik esan diazun neurria bitu, beti esperimentatzen ibili naiz,
Nola zan? Gramoko? Sendoa nahi baldin badeu, litroko 10 gramo. Gutxigo nahi baldin badeu, ibili 7-8. Txorieneko bigarren urtean gogoratzen ezin genitula agarrakin olako kombinola batzuk. Laranja o mandarina zukuarekin. Eta gominola zaporez ondo zeuden. Baina gainera belio zuten gero fronterizean jolasteko. Ematen zuten bote batzuk, gehi botanion aukena. Bueno, gero hau, honako hauek hotza daude komeni da saltxakin pixkat nahastea, Gehigarri moduan, berde pixkat. Bai. 2.0, Ideiak ematen ari gara zue, Gabonei begira, eta hau, hemen dauko zupeste aukera bat, eta erra benetan. Eta bukatzeko gure porru olioa edo bestela, eskura daukezuen olako hortxe. Listo. Gure delikatetxe porru beteak zuentzako. Beste testura bat eta salda, puinua. Bai, oso nago. Bueno, honekin gure gaurko saioa bukatu beharra dukagu. Eskerrik asko hor telebistanen bestaldean egotearren. Eta jaiene, bihar gehiago eta Hobekiago ez dakigu, baina, bide nabar, eskerri berenak ere bai, delikatetxekoei, eta, esan dakoa, izan untza. Garroten, agur.